Urguleko mendipuntan gaude bantxe, menbeian daukagu polborina, oso gogotsu gaude, segituan hasiko gera jotzen, eta esan bezala hori da, Ganbara Ostatua ditzen gera, Antiguoko talde bat gera, eta aurki disko bat grabatuko dugu. Ganbara Ostatua da proiektu bat, hasiera batean nire etxean hasi zena, nire ametsetatik eta gitarra saio luzetatik, batez ere etxeko balkoian. Kasualidadez aurreko urtean etxe bat erosi nuen eta oso balkoi polita dauka. Eta hartu nuen udaran oporretan nengolako joera handia gitarra hartu eta bestiak egiten hasteko. Eta modu inkonstiente batean etorri zitzaidan ideia bat burura, zala pertsonai bat sortzea eta pertsonai horren bibentziak edo kontatzea abestien bitartez, eta abestiak kasu honetan dira bere anekdotak edo bere bizipenak. Eta hasiera baten nik bakarrik sortu nituen kantuak eta gitarra eta hotsarekin irudikatzen nituen, baina auzoan baditut lagun oso onak, betikoak, eta komentatu nien abera animatuko ziren disko ez, baina talde bat osatzera, eta mugarri bezala jarri genuen Lugaritzen kontzertu bat egitea, gonbidatu berezi batzuekin, dantzari profesional batzuk ekarri genituen, antzerkilari batzuek ere bai, eta eman genion forma pixkat berezia, uztartuz musika, dantza, poesia, eta pixkatola gauza berezi bat egiteko asmoarekin, eta 6 hilabeteko kontuan sortu genuen taldea, eta gaur hemen gaude, beste 6 hilabete beranduago, kantuak dantzareri gabe eta hainbesteko performantzik gabe, baina kantuak defenditzeko asmoarekin eta batez ere ondo pasatzeko asmoarekin, ze horrelako toki baten jotzea da gozada bat. Abesti hau, galduta, bizika, noiz bai galduta egon zarete guztientzat. Ez dakit hau naizen, ez da non nago. Ez dakit nola doan, ez da non nego. Señor, dereñako hazen hori ordeno. Bizitzeko inferno, ez dakizen
Kantuak dira, baina kantu horien atzean dago istorio konkretu bat eta istorio horrek hitz egiten du Walter Rego izeneko gizon batetaz eta gizon hori kokatuta dago Bilobia izeneko herri batean eta bera dator familia dirudun batetik, baina emozionalki oso desestrukturatua egon den familia batetik eta orduan sufrimendu hortatik momentu honetan alkoholismoak jota dabil, tabernaz taberna, eta ezagutzen du emakume bat Katxalin deitzen dena, eta pixkat honek bizitza aldatzen dio, emakume honek sorginduta dauka, baina suposatzen da Katxalin ezagutu duten aurreko gizon guztiak hilda daudela, baina Walter da hain desgraziatua neska honek ez dula hiltzen. Egun batzu barru Katxalin, abesti hau, hemen polvorinen dauden Katxalin guztientzako. Orduan, historia hortatik kontatzen dira ipuin edo anekdota moduko batzuk, bere bizipenak eta bere desastre izate hortan gertatu zaizkion gauzak. Jazza, swing, tango, horrelako gauzak bestien zerrendan eta ikusten dituzun izenako dituzte kantuak, baina batzuk ez, eta hor jartzen du tango 2 edo tango 3 eta holako estiloak, baina egia da ez egula gustatzen ere istea eta guretzako oso irekia dela, eta azkenean bibentzia bakoitzak edo bizipen bakoitzak, kantu bakoitzak eskatzen dizu estilo konkretu bat edo evokatzen digu estilo konkretu bat, orduan ez gera isten gauza konkretu batera. Egia da, abesti gehienak hasiera batean Tom Waits artistaren bersioak zirela, eta taldea osatu ala, jungera konposatzen kantu gehiago, eta talde guztiak bezala hasieran bersioak egiten hasten direnak, eta gero bestiak edo estiloa juten da finkatzen, ez? Eta esan dezakegu gure kantuak direnak badaukatela forma konkretu bat edo estilo konkretuago bat. Hemendik aurrerako asmoa oso sobre la marcha, eta azkenen hemen jotzearen kontua izan da oso espontaneoa, eskaini ziguten jotzea, eta taldean eztabaidatu genuen, eta esan genuen, beste formatu bat ere altzaio eman honi, ziala kantuak bere hortan defendatzea, inongo performanzi gabe, eta datorrela, no etortzen zaigu. Lortzen badugu egunen batean beste areto txukun bat eta baldintza batzuk jendea kontratatzeko eta beste historio mota bat antolatzeko, primeran eta asmoa bada hori ere. Eta ez gera ezertara isten, taberna txiki batean jo behar baldin badugu, limitatuta gaudenez, joko dugu kontzertu normal bat, eta areto txukun batean jotzen badugu, beste gauza bat. Asmoa dela edo buru belarri gaudela disko moduko bat edo grabatzera, gure kantuak grabatzera, eta hori da asmoa orain. Ideia bat geneukan teknikari eta estudio konkretu batean grabatzeena, baina atzo bertan, ensaio ondoren berriketan egin ala, erabaki dugu igual beste zerbait xumeagoa egitea, gure kontura, teknikari lagunen batekin edo, material txukunarekin, eta lehenengo diskoa izan da, lehenbailean ateratzeko eta dauzkagun baliabide ekonomiko urriekin, gure potxikotik hainbeste diru ez jarri behar izateko. Zerbait sinpleago egin eta gero aurrerantzean posible balin bada, gustora asko grabatuko dugu zerbait profesionala. Venga, peña! Rula! Bueno, peña, amor, eskerrik asko.